Mitzel Temer Brasilgo lehendakari ohiak bere agintaldiaren azken egunean 180 edabide komunitarioren irabazi asmorik gabekoak itziera sinatu zuen. Edabide pribatuen ugazabek, Brasilgo irreti eta telebista elkarteak eta Jair Bolsonaro lehendakari ultraeskuindar hautatu berriak erabakia txalotu zuten. Alabaina, nazioarteko edabideetan ez da horren gaineko albisterik izan. Nazio Batuetako Giza Eskubideen Batzordea, Espainiako gobernuaren jokabidea ikertzen ari da, telebista komunitarioen aurkako tratu baztertzailea dela eta. Izan ere, beti ezinezko eskakizunak ezartzen dizkie, esaterako zenbait milioi eurotan behinbeineko bermea, eta ondorioz, lizentziak partzuergo pribatuei esleitzen zaizkie beti. Hori guztia ere ez da albiste izan. Aitzitik, mundu mailako prentzak jakinarazi du Venezuelan 115 edabide itzi direla 5 urtetan. Berrien arabera, zuzeneko arrazoia herrialdeko egoera ekonomikoa da, zeina gogora dezagun, zigorrak eta nazioarteko blokeo finantzarioa jasaten ari den. Halaber, berriek gobernuaren ustezko zentsurarekin lotu dute edabideak desagertu izana. Bitzia da gero, Espainiako estatuan joan den hamarkadaren amaierako krisialdi ekonomikoan, 365 edabide itzi eta 12.000 kasetari langabezian geratu ziren. Gogoan alduzue hori zentsurarekin lotu zuen berririk, tertuliarik, erreportajerik edo iritzi artikulurik? Bide batez, baldakizue non babesten eta laguntzen diren gehien, legeen eta aurrekontu publikoen bidez, edabide sozial eta komunitarioak? Brasilen, Espainian, Venezuelan akaso? Pentsatu, pentsatu, eta bilatu ideien arteko lotura.